bai, naiz Juan Mari Zabaleta, naiz goizmenitxikoa. Garritxun gauzek, ikusten zuen mentxe daude. Banabarra, hartoa, intxaurrek, urre, patata, porru, tipulek, azak, gaztaiek, untxik, da berdurek, bai. Gehi honeko eskarola, lisaotekoak eta asto belarrik, harto betare bai, eskurek, panpanarbak, da aldun genina ekarri zein du. Da alde nobekina eta txukunena, eta jendek ikusi dezan, da erosi, indezan. Bueno, nien heldu naiz haienea basarritik eta ekarri ditut gazta beratu, intxaurrek, banabarrak, azelgak, remolatxa eta zer gehiago, tipulek. Hala, ni naiz Isabel eta etorri naiz Luise Morda baserritik. Eta nik ekarri dut kuia, gazta zarra, banabarrak, intxaurrek, azenarioak, azalorea, eta ez naiz gehiago oroitzen, ez dakit. Lehendabizi, lehen gurten erakusketa modun izan duzen, eta bueno, zerbait baginun saltzeko atera. Eta aurten, bueno, erakusketa ere bai, baina gehiago igual ekarri du saltzeko, eta hola. Aurrena, leitzarrak eskatu diguelagoz, oportunidad eman diguelagoz etortzeko. Eta oso guztua etorri geha, eta aurreneko aldie, eta oso guztua gaude. Eta bigarrena, badago jendea, bera aragia eta bere gauzek saltzeko dazkena, eta hoi pixkoat aurre ateatzeko edo, bertako zai emateko atea bide bat. Etorri naiz Aresotik, Olatxe eta Baserria, da ekarri ditut barazkik, lagun batzuk utzita, eta gero ekarri ditut babarrunak nerek, intxaurrak, eta denatatik pixko bat. Tutene basarritik heldu naiz, dauzke, denetatik pixkat, berdure pixkat, garaiontakoa intxaurrek, urrek, eta intxaurrekin ikendien, gauzek, tartak, esne gainekin da intxaurrekin, gehien bat basea hori duenak, eta gero azukrekin, eta hori karamelizatuta bezala garrapinatu. Gero baita dauzket mermeladak, membrilloa eta artoa. Artoakin eiken dien, irine, gehien bat hori. Ez dakit, ilusia handiz, antolakuntza oso ona eta gehien bat erakusteagatik ez intxaurre eta artoa suelto bakarri zertin, baizik eta horrekin gauza asko indezakeula edo ez dakit, beste gauz batzu nahastu eta gauza asko ateratzen diela. Ez dela bakarrik intxaurre hori jan, beste erabateare jan dezakeula, bariedade bezala, ez dakit, ez dela sagarra jatea, baizik eta sagarra beste erabatea prestatu eta gauza asko indezakela eta berdin berdurekin. Ez dela zanahoria suelto, baizik eta nahastu purek gauza asko indezakeula bai. Xabier Gartzia naiz, Tolora baserritik etorri naiz, eta euskaloiak ekarritu. Euskaloiak eta gero antzarak eta patoak. Gu hasi berriga baserrin, oilasko ekologikoak ekoizten batez ere, eta gure zailtasunetako bat da bezeroak lortzea, eta orduan azoka aprobetxatu nahi ginen, aukera ona zen, gure proiektu zabaltzeko, gure proiektuan berri emateko, azaltzeko nola hazten dituen oilaskoak, eta beste gabe jendei ezagutarazteko gure jardune. Kaixo, Jurgi eta Oianaga, orixenea baserritik, intzatik, eta ekarri ditun produktun artean barazki ekologikoak, arrautz ekologikoak, baita ere ekarri ditu mermeladak, oilasko gibelakin indako patea eta berenjena patea, dena saldu ditula, intxaurrek, baita ere ekarri ditu olomalutakin indako gaietak eta bizkotxoak, eta sagarrak eta bestelako fruitu fresko batzuk. Etorri ga
Leitzeko azoka delako, herriko azoka, eta parte etxeko hegazti eta pixkoat jendei erakusteko, bai. Etorrika erakusteko eta batzuk saltzeko, aurten ez du bate saldu, joan den urten denak saldu ginuntzen, baina bueno, etorri ga eta jendeak ikusitio eta bai. Bueno, leheno, baserritik, denak baserritik bizitzen ginen. Gurasoak, etxeko ume guzikin. Eta oain, hainbeste aurrerapena dena makinerie eta gauzek eta gero goitik galazten dituen, beti emaiten dituen arazoak erabat gainen daude eta beti jendea atzera botatzen du. Oain emaiten du gehiago hasi dela baserritik ateatzen, baino kostako dela iruditzen zat. Bai. Iraun behar luke. Baina, bueno, zailantxe iruditzen zait. Baina, bueno, ni pentsatzen dut pauso batzuk ematen, hasi gehala pixkan, urte batzu joango diela, baina, bueno, lortuko degula, pentsatzen baiet. Ni animoak nago. Horregatik etorri naiz. Bai. Nik ikusten duena da, lehen hau saiatzen ginela etxe guztitakoak eta guain da utzi, asko utzi eta gehien bat gazteek sartu behar lukea, aurrea seitzeko bidea izateko, gazteek hasi behar lukea, eta gaurko egunen tresnak badaude baino, baita aitzurre ere, eta aizkorak eta segak eta ere oik erali behar due. Oik erali behar due, bazarrak garbitzeko eta gauze garbi izateko. Bai, pues, baserri mundue da, kontu, bai, tristea, baina, bueno, por ejemplo, bi laun baldin badie eta batek soldata baldin badu fijo etxetik kanpoa, beste egin dezaken nire kasuan, por ejemplo, pues, etxen launduz, etxeko, ez dakit pixkat, laguntza bezala hortatik bizitzeko, ez, baina apoio bezala gauza asko etxetik iten diela, pues, gauze onak, balio duenak, baina laguntza bezala, apoio bezala hortatik bizi ez, baina apoio handia dela, bertako, esan nahi dut, gure, por ejemplo, hartoakin nire etxekoa, nire alorrekoa nik ikusi detena erein eta gero bilu eta sekatu, pues, ezkutuko lan asko duna, bistera teatzeko, bai, apoio bezala da. Baserrien zea zaila dau. Oain begaraien bertoko arrazak galtzen hasi ziren, oain pixkat berreskolatzen nahi die berriz, torkizune, ilune, bai. Oain, Leitzeko konsumo taldea bezalako konsumo taldeak sortuz da lako alternatibak sortuz, torkizun pixkoat, bestela. Jurgitanik betian eginun idea burun baserritik bizitzea edo behintzat baserrin bizitzea, naturakin harremanetan eta pixkoat hasi ginen buru bueltaka oilasko ekologikoan proiektukin. Eta hasi ginen lurrek behitzen eta zailtasune topatu ginen zen, lur batzuk alokairuna hartu nahi ginen zen, baina lurrere mua handi behar ginen zen, oilaskoko behar delako kanpoan 4 metro karratu, eta joan ginen Gipuzkoaraino, Legiraino, baita ere Ituren aldea, lurroiek bilatzea eta bapaten eskaini ziuten intzan baserri bat eta 12 hektarea lur eta horregatik bukatu intzan. Ez dulako topatu beste aukerarik lurraldetik eta baita ere etxe bizitza bat bizi ahal izateko eta lurre landuz bizitzeko eta gure asmoa hoxe da lurrek landuz eta ahalik eta gehien diversifikatuz bizimodue aurrea eta izatea. Ez dakio nola ateako den, asmoa da behintzat batentzako soldata duin bat lortzea eta bestei gabe hasi berriga eta animatu gaude, ikusteu gure produktuk eskari ona duela, merkatun ongi hartzen dela eta saltzen dela eta bezeroak pozik daudela eta oso pozik gaude. Aldatu ikeragarri, guk izautu dunetik ikeragarri aldatu da. Asko. Gerora ekosiko du, baina ojala modu hau izan baliz gero hori, da bizi modue ateriten da hori. Nik uste behar diela tresnak bezeroak eta
bezeroak eta baserritarrak elkartuko gaiton tresna desberdinek, ez? Izan ditezke azokak, izan ditezke bestelako proiektuk, baino azkenen baserrin produktu pilo bat ekoiztu ditzazkezo, baino gelditzen zaizkizo baserrin. Eta askotan oso zaila egiten da, hoi herrire kartzea, jendei produktu hoik eskaintzea, eta pues ez dakit seguro nolakoak, baino behintzat, bezeroak eta baserritarrak elkartuko diton proiektuk behar die.